Arratsaldeon eta eskerrik asko etorri zareten guztioi. Datozen egun eta hilabetetan 0408 sumarioan gaudenok epaituko gaituzte Madrilen. Eta gaur hemen Gasteizen Madrileko bidean aurretik adierazpen hauek egin nahi ditugu. Azken hamarkadan izugarri aldatu dira kontuak Euskal Herrian, errotik, ez ordea entzutegi nazionalean. Espainiako estatuak errepresioarekin eta ukazioarekin estaltzen jarraitu nahi du gure herrian gertatzen ari den aldaketa. Ta jarrera honek ondorio oso mingarriak dakartzagu gu guztioi. Nola ukatu hori? Honen jakitun joango gera entzutegi nazionalera. Madrilen nor garen argi utziko dugu. Gu guztiok bake gizon eta emakumea gara. Guztiok Euskal Herria libre nahi dugu, independentea eta sozialista. Eta horretan aritu ginen 2005, 2006 eta 2007 urteetan. Eta horretan ari gara orain, norbera bere lekuan eta arduran. Gu guztiok argi dugu inmobilismoaren harritzarra mugitu daitekela. Mugitu dezakegula. Sekretua gugan dago. Ondokoarekin batera indarrak biltzean. Azken hamarkada honek adibide ederrak utzi dizkigu Euskal Herri librea deitzen den liburu imaginarioan idatzita. Adibide ederragoak, indartsuagoak eraikitzeko gai izan behar dugu. Madrili aurre eginez, baina bereziki Euskal Herria egunerokoan eraikiz. Hor kokatzen dugu gure burua. 35 herritar gehiago gara indar metaketa erraldoi honetan. Epaiketa politikori gabeko herri bat nahi dugu. Behin betirako bakea eta konponbidea nahi ditugu. Eta gure esku dagoena egingo dugu immobilismoaren harria mugitzeko. Badakizue, zeregin honetan nahi duzuenerako prest gaituzue. Zure izena da bizena mesedez? Carmela Bierro.